Kaixo, gu LH bosgarren mailako ikasleak gara eta ozeanoari buruzko aurkezpen bat egingo dizuegu. Klima. Ozeano barearen klima neguetan hotz egiten du eta udetan fresko. Klimaren barruan prezipitazioak aipatu behar dira. Kasu honetan, ozeano barearen euriak oso ugariak dira. Bizigabeen barruan lurzorua dago. Ozeano barearen lurzora ur gazietarez beteta dago. Areaz aparte ere harriak daude. Ozeano barean gauza gitxek aurkitu daitezke. Adibidez, estatuak, galduiriak eta abar. Lehenengo elementu hauekin bukatzeko biziunak azalduko ditugu. Biziunak bi multzotan banatzen dira, animaliak eta landareak. Landare mota gehienak algak dira. Mota batzuk kloforitoa, alga gorriak, zargasok eta dinoflagellatak dira. Algen ugalketa esporen ekoizpenarekin edo taloaren zatiketa da. Hau da, algen gorputzaren altura. Algen elikadurari fotosintesia deritzo. Sustraiak ura eta gatz minerala hartzen dute. Ondoren garraiotzen dute hostoetaraino. Hostoetan eguzkiaren energia eta karbono dioxida hartzen dute eta oxigenoa kanporatzen dute. Baina gauean, eguzkia ez dagoenez arnasketa egiten dute. Hau da, oxigenoa hartzen dute eta karbono dioxida botatzen dute. Landarez aparte animaliak daude. Animalien barruan ugalketa daude. Bi mota daude. Lehenengo, azalduko izuen piliparoa. Direla orka, izuria atebale grisa. Eta obiparoak dira. Azuru gina, zarra makasoa eta olagarro galduia. Animaliak zein landareak erlazioak dekote. Gaur hiru azalduko dizuegu. Bat, komertzialismoa da. Komertzialismoa da bi espezie daudenean eta batentzat. Ez dio kalte egiten aldiz bestearentzat onura bat da. Adibide bat da marrazoa eta erromero arraina. Erromero arraina marrazoa ditzasten zaio bentosa batekin eta marrazo txetako hondakinez elikatzen da. Gregarismoa. Animalia batzuk taldeetan bizi dira eta arriskuren badagoenean elkar lagundu egiten dute. Adibidez, izurdeen kasuan. Marrazo bat datorrenean izurde helduak aurrean jartzen dira eta izurde txikiak atzean eta horrela izurde txikiak babestu egiten dira. Erlazioekin bukatzeko sinbiosia azalduko dizugu. Simbiosia da bi espezie elkartzen direnean eta beste bat osatzen dutenean. Adibide bat da likena eta onddoa. Elkartzen direnean likena sortzen. Likena aurkitzen bada esan nahi du leku horretan aire garbia dagoela. Marrazoa aragijalea da eta jaten du roka berdea. Roka berdea orojalea da eta jaten du argain txikia. Argain txikia orojalea da eta jaten du alga. Ekoizlea da eta jaten du gatz mineralak. Eta gatz mineralak sortzen dute ondoak. Ondoak dira mikroorganismoak eta marrazoa hiltzen denean mikroorganismoa ala ondoa bihurtzen da. Ozeanoan bi mehatxu daude eta bi mehatxuak dira gizakion ergoa. Beste ekosistemetan bezala. Lehenengo arazoa da plastikoa. Urtero, milioi bat hegazti baino gehiago eta 100.000 itsaso hegazti baino gehiago hiltzen dira itsasora hiltzen diren plastiko guztien ondorioz. Eta arrainak baino plastiko gehiago egongo da itsasoan 2050. Badakizue 909 plastiko mundiala birziklatu da bakarrik.
gizakiok ozeanoetara goaz arrantzatzera. Gehienetan sareekin egiten dugu. Sarea uretara botatzen dugunean lurra mugitu egiten du eta area bebai. Arean koralak daude eta animalia belarjaleak koralak jaten dituzte eta ez badaude koralak hil egingo dira eta belarjaleak jaten dituztenak ere bai, hil egingo dira. Eta gainera bere etxe bizitzak apurtzen ditugu. Hau izan da gure aurkezpena, espero dugu zuen gustukoa izan.